badauzka lankidetza inguruan, eta Kaixo, eguerdion. Nahiko azkar saiatuko naiz guten, lehen ikusi ditudan aurkezpenekin esan ez daukat nik esperientzia handirik eta igual ikaritu gauza gehiagik, baina saiatuko naiz laguntzen. Ikasten dagoen bat, hemen ez dago nolabait niretzat ez naiz konsideratzen nungo jakituna edo zer eta ikasten nahi gara. Nik ustez interneten gabiltzan, sare sozialetan gabiltzan jendea, espiritu hori daukagula ikastearena eta besteekin elkarlamentuz ikasten dagoen. Orduan, horretatik espero dut ilauretzen bidazuten. Gero nahiko dut jakin, hemen zenbat informatikari zaudete? Eta ikasleak? Mutxeago. Vale, bueno, pues, a ver, gehan enrollatzen. Hori, nago zenbait proiektutan pixka bat guri bultzatzen gaituena niri eta inklusiboki horretan aritzen geran zenbait kolaboratzaile eta horrela, nolabait zerutzitzen gaitu elkar sorkuntzako kontzeptua ez, eta lankidetza. Lankidetza beste ekintaldean aritzea eta elkar sortze hori dela agian kontzeptu berrienetako bat. Orduan, horren agian, presentatuko dizuet lehenengo kontzeptua, pixkat kontzeptuari bueltak eman dizkiogu, zer dago horren funtzean, benetan, gero proiektu praktikoak aplikatzeko, gero proiektu praktiko softwareko proiektu bat kodua deitzen duguna, da framework bat, eta gero nolabait ekintzak ez, osea, jendeekin harumanetan eta kolaborazioan egiten ditugun elkar ekintzak. Nik ediz topaketak eta beste bat dela jarriatora nago mugimendu bat dela baratzak bizirik. Orduan, bueno, ez nahi sartuko esan zen nirekin kolaboratu dut, baina importantena da kolaborazioetan pertsonak. Eta orduan lagundu gaituzten guztiak bertan daude ez. Nahiz eta esan ez egon. Lehenengo gauza izango zen ikustea zergatikan behar dugu, nahi dugu pasatu sare sozialetik pixkat horrela. Eta zerbait praktikoa egitea. Ez bakarrikan komunikazio tresna bezala, oso eraginkorra dela, baina ditugu ere gauzak egin produktu bat sortzeko adibidez ez, edo mugimendu bat sortzeko elkargintza horrekin zerbaitetan eragiteko. Bai, izan daiteke modu askotakoak ez, baina beti daukate konponente sozialari. Baina nahi dago ere, konponente profesionala sartu zerbait ekoiztu nahi dugu. Zergatik, azkenean, daramagu proiektu soziala eskutartean, baina, diruzarreik ez da egoten askotan. Eta orduan, beti egon behar dugu, enpresa finanziazioa edo gobernuen pean, beudek finantziatzeko. Eta guk uste dugu, sareak benetan izan dutela autonomoak. Eta orduan bere finantziazioa lortu. Orduan, bilaketa horretan, konturatu gara, enpresako egitura, hierarkiko hori zaharkituta dagoela, dela mendekoa, eta orain izate sareak dauzkaten albideak ikusita, aldegula
nuke lan egiteko modu berriak bilatzen ari gara. Hor, diferentzia handienak ikusteko, hau da pixka bat, klasifikazio bat, ez da ezer definitiboa, baina hemen aztertu dugu pixka bat, eta ikusi dugu gizarte sailak dituzten ezaugarriak eta langiltza sailak ze ezaugarri beharko dituzken, nolabait gero produkzioan eta enpresakin ere, harremanetan egoten. Eta orduan, adibidez, gauza batzuk sakrifikatzen dira, eta beste batzuek sustatzen dira, ez? Orduan, adibidez, hemen importanteena izango zen egokitzapena irabazi behar dugu. Hau da, gure mate dugute sare sozialetan tresnak, eta zate dugute horreko horrela funtzionatzen du. Facebook, pum. Baina guk erabiltzaileek ez daukagu inongo aukerarik hori aldatzen. Orduan, hori behar dugu tresna bat gure egokitzen den, gure laneago, gure proiektu. Beraz, hori sare sozialak aldatu behar dugu ezaugarri hori. Gero, araudea nahiko altua horregatik gauza bera. Hor behar duguna da, pixkat libre egon izatea. Guk pixkat tresnak ikaseaz ere, konfiguratzen dugu gure proiektura. Gero, evaluazioa pixka bat altu jarri, me gusta, no me gusta, sozialekoa da pixka bat pobre. Iritzia emateko ezaugarria mantendu behar da emeko du, altuna, denak eman behar dugu gure iritzia, eta gure komunikazioa, zuzena, eta gero, erabakitzeko orduan, agian galduko dugu pixka, zati landarra manen bagaude, erabaki beharko dugu, jenen artean, eta orduan, sare sozialan, nahi usuna egiten duzu, baina, landarrean pixka igual bat dugu da, baina bestela, mantenuko ditugu sare sozialen egitura, eta beste batzuk indar. Orduan, pixka kontatu dizuen beraz, ez du merezi rolloa sartzea. Eta elkarsorkuntzaren bideo bat daukagu. Hemen ez da euskeraz pixka bat. Barriko ez euskerazko azpitituluekin. Eta irakurtzen duzute zure zer dut.
dute martxan pixka bat kontzeptua da niretzat interesgarriena, eta gero hori garatzeko orduan, hasi gara gauzatxoak egiten. Orduan, zenbat denbora da, no? 5 bat ez izan. Orduan, iratuko dugu lehenengo softwareko proiektua. Softwareko proiektu honetan saiatzen gerana da ikusi dugu, sare sozialei zerbait falta zaiela, komentatu dizun bezala, eta orduan pixkat indartzea elkarrekintzako tresneria, elkarrekintza, eta gainera hasieratik handiak filosofia erekiarekin, dudik gabe software erekiarekin, estandar erekiarekin, dudik gabe, transparentzia osoa, nahi dunak parte hartu dezan, eta gero nolabait elkar sort, ejempluarekin izango denuke ez, elkar sortzen dugu, eta elkar sortze horrek berak sortzen ditu tresnak elkar sortzen. Orduan, hor garatzaileak zauden bitartean, laguntzen duten prozesu horretan, baina denen artean garatu bat dugu, elkar sorkuntza bat egon behar dugu. Orduan, Codeware framework bat da, eta ez gara sartuko gauza teknikoetan, denbora bazutek ere ikusteko, baina bai hemen ezaugarri batzuk, batez ere erabilgarriagoa izan behar dutela tresneriak, berreabilgarriagoa gero erresak mantentzekoak, eta kooperatiboa gauda oso garrantzitsua. Esango duke, importantea da tresna hauek nola zatitu ditugu, eta exekutatu izateko zerbitzaren ezberdinetan, modu banatuan, eta horrela nolabait sare distribuido bat egingo genuke, eta denak mantenduko genuen gure empoderamentua eta gure erabakitzeko aukera, eta hori uste dugu dela demokraziaren funtsa. Partizipatiboa, demokrazia partizipatibo bat. Orduan hori abatzetik ere. Eta jaz, pasako ginen jarri proiektu martxan dituguna. Bizkat, hau da, lehenengotzen kontzeptua, gero dauzkagu tresnak, behar ditugula kontzeptu hori garatzeko, eta gero behar duguna proiektuak benetan merezi dutenak. Eta horiek zentzu dira, herrian hurbilen dituguna, gure osoan, gure herrian, eta kristona dago egiteko, ez? Askotan gabe beste deputara, beste netxean,
gauza konpontzera gure etxetik hasi. Orduan, nik egitz topaketak batzuk egin ditugu, lehen urtean zinen eta lau egin ditugu jada, eta juntatu bera jende oso ezberdina, eta egin dugu batez ez eztabaidatu. Eta ikusi, sareekin zer lortu dezakegu. Zer arazo daude, pixkat elkarbanatu gure arazoak, eta saiatu zerbait amon komuna bilatzen, eta hortikan zerbait ateratzen. Ezakit ez da, hemen daukazute zenbait Vale, eta orduan, azkenekoan adibidez kartzegatik ejemplo bat, dauzkagu, atea diagoz oso ezberdinak. Enpresa handitan kultura ireki parteka dezaten. Biazaldeko ekintzaile engintza taldea sortu, iraunkortasun aldaketan bizia eta ideia. Enpresa kooperatiba sozial bat sortu auzuko zerbitzen zan. Txerrinda guntzatuko txen ordez denboraen bangoak tolosan. Enpresan lankietzan tolatzeko arazoekin. Horra, eraso gaur enpresetan handiak aholkularitzako kolaboratiboko gunean sortu eta horretan lan egenean. Eta hor handiak bukatzeko, nola denbora edikainte kanpo dago, azken proiektua, eta lortu, egin duena gaur bi euroen dutela bakarrik. Izan da... Zaratzak izi. Horean dela jabete bat, apetxenten dut egiteko publizitate pixkat, ondiarren inteatu ginen egintza plan berria plazaratu zula udaletxeak, eta egin behar zituztela zenbait nur, 100.000 metro karratu baratzeekin, kendu eta horretxeak egin, eta konpentsatzeko nolabait laku batu egin duen, oso polita, baina nolabait eguniko 90 baratzak lantzen ari lurrak, kendu. Eta, guk ikusten duguna da, Europa aldean, nahi iraunkortasunera iritsi, benetan behar duguna da komertzio lokal batek. Eta orduan, asko arduratu bera, nahi bultzatu pasaritako zuzenean saltzeko eta gauza hauek dena, eta orduan, erabili dugu sare soziala, eta lankidetza tresnak ere, hor informazioa guztia jartzeko, mugitzeko sare sozialen bidez, eta nahiko jarrera hona izan dugu. Hortzeukaten iradokozen horriak ere geizteko eta sinatzeko, erortu ditugu zazpideun bat, eta bankartak ere pintatu ditugu 50, egunean pintura bila eta arroio bat, eta venga, horita bankarta. Eta esakenen behar den mesoa, karnei eta beste informatikari ere, baina ekintzaileak izan behar dugula. Nik gure arazo handina gaur egun, eta gizarteak behar duna, dela gu parte hartu behar